Euskal Herria Palestina borrokaldia egin zen iragan larunbatean Amurrioko Bainueta kiroldegian. Bertan aritutako borrokalari palestinarrak Aiaraldea hedabideari adierazi zion, etxean bezala sentitu zela borrokaldian eta gonbidatu izana eskertzen duela. Kirolari palestinar bakarra egon zen ringaren gainean larunbatean. Estatu Espainiarrak besteei bisak ukatu zizkierako. Espainiar estatuak ez da Palestina herrialdetzat onartzen, eta berez ez dotxe emon bisaua bertotik etorri behar ziren borrokalariei. Berton daukien egoera egun sekula baino latxagoa da kriston hildakoekaz, eta gauzak ez dauz errazoin bertotik atatzeko. Igual atatzeko apurtxoa gehiago bueltatzeko baino. Naiz eta Euskal Herria herrialdetzat esartu, beste zenbait herrialdeka ziten dan bezala, hau da Inglaterra, Gales, Eskozia esateaterako, guri be selekzio bakarra eukitzea gustatuko litzaiguke. Bai Iparralde, bai Navarra eta bai Euskal Autonomia Erkidegoa danak batera. Aiaraldeko kirolariek ez zuten sorte handirik izan norgehiagoketan eta kanpokoak gailendu ziren. Edonola ere, Bainuetan kiroltasun giroa nagusitu zen aurkari guztien artean.